nik uste etzeala, ez tezula ikusten, zenbatekoa dan barrun zauden arte, ez? Eta oso denbora gutxian, batean, sartzezea taldean, ezagutzen dituzu aktore veteranoak, eta batean kotatzen dizue dena, eta esateza bera, baina nola, hau, eta honea, ez dakit, ez dakitzen bat aurre estrenaldi, eta kontzertuak, eta fotokolak, eta... Dimentsio handia hartzen du gaina, eta gero ere ondoz, baina udaran bertan nola erdin, nahiko elkarrekin ibiltzen gehan, ja ematen digu aukera pixkat ikusteko. Zerratorren, baiz, guain dikan pixka patatzen geha de desapercibidas, baina, ja karetekan junda, kronume guztik ja ez hautzen, gainontzeko guztiri, bai, orduan, geratzen gaituzte, eta ja pixkat ikusten goaz, zer suposatzen duen, eta guere hortikan balen bagatu ja bideoklipan gatikan, edo aplikazioanik ikusi dituzten bideon gatikan eta hola ere, ja tokatu zaigun ikusitu gara igual ezakite oso ondo, karo, pertsonaiak ez dituzte ezagutzen, eta ezakite oso ondo, baina begiratzea dituzte hola, como, pixka zeharka, ustetzu berria zehala, gaina beste ere esaten dute, bai, hau berri dia, hola, pixka testigoa pasatzeko.